Gaur, Manez, Fuchs dugu gurekin, Baxenabarreko euskal aktorea eta beti Nafarroan presente ibili dena. Goazen berarekin hitz egitera, ze proiektu asko eta oso interesgarriak ditu kontatzeko. Ongi etorri, Manez. Mi esker. Zer moduz? Ongi. Ongi. Bueno, aipatu jazu pixka bat, ez? Katarro pixka batekin, baina ongi, nire hautsa pixka tapalola. Neke zerbaitekin, aste oso batez antzerkia eman dugulako Madriletik Astigarra garaino, ordan bai, alako neke eta poz batekin. Claro, bai. Aste intensoa, hori, onerako eta txarrerako, ez? Eta gaixorik egon zara emanaldiak edo ematen? Bai, baina elkartasuna handiz, ze nire taldeko gehienak ere haiek ere katarroarekin, taldean eraman dugun kontua izan da. Pentsaten nuen esan behar zenuela, haiek ondo zeudela, orduan eman zutela energia gehiago zu baino, baina ez da izan da. Ni bezalaxe zeuden gehientsuak. Jo, bai, gripea hartu gaitu guztiei atok. Bai. Eta bueno, guatzen astera pixka bat hasieratik, nor zarazu edo nola jokatzen zarazu pixka bat artearen mundu honetan? Gauza asko. Nor naizen ni Manez Fuchs naiz, Baxenafarroatik etorritakoa. Berez, ni Lartzabale herrian haunditu naiz, edo haunditu nintzen, ja noiz haundituko gehiago. Bai, haunditu batzara gehiago. Bai, zuk uste. Altueraz ez, baina... Bueno, zerbait. Zabalduko du. Haunditzeko parte zabalduko du zerbait. Eta Dona Pauleko ikastolan ikasi nuen, hori 11 urte arte. Hori aipatzen dut, hemen Nafarroan girelako eta Baxenafarroako soko hartan jaso ditudalako nire lehen antzerki gogoak eta baita ere han dagoelako herri antzerki joera berezi bat eta uste dut hortarik edan dudala asko txikitan eta antzerkia bera ere hantxe hasi nuen, Dona Pauleko ikastolan beraz. Hasi naiz kontatzen historio hori, hau ez da lehen aldia, baina kontatzen, posten naiz hori kontatzea, ze Dona Pauleko ikastolan ginela, han baginoen andereño bat, eta ez dakit ze debru arrazoia eskapatu zait, baina gure artean alako asere bat piztu zen ikasleen artean, bai? Gertatzen den bezala edozein momentutan. Ohikoa. Eta hori da, euskaldunak asererako aski, ez dakit, badugu alako joera bat, ez? Izango da. Eta euskaldunok badaukagu beste zerbait, asereaz gain, behar bada asereari beste itzuli bat emaiteko gaitasuna, ez dakit. Andereñoarek, ala gaiten bai egin garaian, Andereño irakasleari, errandezadan bere izena, Ibet Zarrageta, zendua da geroztik eta hemendik nire musu eta besarkadak, baina arazo bat genuela, oso ongi, bauduan egingo duzu antzerki bat. Arazo konpontzeko? Bai, egizu antzerki bat eta energia sartuko duzu hortan eta joa intzina. Alaxe egin genuen. Eta antzerkia zen arazo horri buruzkoa edo? Ez. Bakarrik energia hori, aserre hori jartzeko beste zerbaitetan. Horixe, bera. Benetan askatasun oso eman zigun, ez zigun eman ez gairik, ez formarik, ez ezertxo ere. Ostirala ratxaldean egingo duzue antzerkia eta ea lasaitzen zareten. Eta alaxe egin genuen, eta benetan oso ongi atera zitzaigun, ez dut aipatzen antzerkia bera, baina gogoratzen naiz zer egin genuen eta gu baino umeago eta ara jolastea erabaki genuen eta joan ginen ara karro edo bai ez era
sehaskak eramateko Vale. lau burpuntu karro horietako ekin joan ginen ikastolara. Horrekin jolastu egun osoa eta gero atxaldean antzerkia egin horrekin. Oso ongi pasa genuen, arazoak gainditu. Hainbesterako nun, gure andereñoarek esan zigun, hemendik aurrera ostiral arratsaldero antzerkia. Ke guai! Claro, nahita nahi ez, zuen artean lan egiteko konpondu behar zenuten nortzen eukaten arazo hori, ez? Azkenean antzerkiak hori behar du, ez? Zuen artean behintzat konfiantza elkartasun hori izatea. Bai, bakoitzari leku bat eskaintzearena, agian. Gure egoak neurtu, gutxinez neurtu eta bere lekuan jarri, hortarik izango da ere bai. Eta sorbena besterik ez hizkuntza andereñoarek bazuen uste dut euskara transmititzeko leku egoki bat eta hala tokatu zitzaigun guri antzerkitik eta gaur egun ere bai antzerkia leku libre bat bezala pentsatzearena eta praktikatzearena. Eta euskara leku hortan eramatea tokatzen zaigu eta hala gustatzen zait. Euskara ere izatea halako leku libre bat debeku guztien gainetik, debekoak aipatzen ditut, iparaldetik heldu naizelako eta hemen baino debeku gehiago daukagu hizkuntzaren aldetik. Nafarroan ere bat dituzue hainbat traba, esango dugu. Baina, iparaldean betugu politak eta traba guzti horien gainetik lortzen dugun espazio libre hori dagoen lekurik zoriontsuena da niretzat bintzat. Zu ikasten zenuen guztia euskeraz edo bazen bakarrik zati bat? Den euskeraz. Den euskeraz. Ikastolako federazioan ikasitakoa, 3-4 urtetik 18 da, eta hori guztia euskaraz. Ja, 18tik aurrera goi mailako ikasketak edo. Antzerkia ikastera joan nintzen Bordaera, Burdeostera, eta ja han frantsesez bai. Baina bai egia da, askotan ez, ikastolan beti dagoela lotuta igual euskera arlo akademikoago batera, ez? Eta horrelako esparru bat ez, divertigarria dena, ez? Sormena edo jolasa edo lantzen duzuna, ez? Eta euskararekin egin ahal izatea, izango zen, ezberdina, ez? Ez da ikastea, matematika, ezagik zer, ez? Baizik eta jolastu, ez? Euskaraz. Bai. Gurean dena den, benetan dena euskaraz egiten ginen. Eta jolastu baita. Berriz ere, iparaldeko egoera berezia da. Eta 80ko hamarkada hartan, agian oraindik ere bereziago. Denek dakigun bezala garai mugitua zelako. Hainbat baldintza bortitz alde batetik eta bestetik, errefuxiatu hainitz, hegoaldeko errefuxiatu hainitz iparaldera. Logikoa edo normala edo ez tekinik, zentzuzkoa den bezala haien seme-alabak ikastolan zituzten. Eta ordan gu ikastolan geunden halako nahasketa bat, eta euskal herri osotik etorritako hainbat jendez osatua, halako euskal herriaren mapa ibiltari bat. Sortzen zenan. Bai, zorionekoa, baldintza bortitz guzti horien gainetik ere bai, oso zoriontsuanik, behintzat nik, ala bizi izan dut. Momentu oso bortitzekin, gertatzen zen heriotzak eta gertatzen ziren baita gure lagunen gurasoen artean, eta ez ditut aipatuko garaiatako guztiak, torturak, hauek besteak. Hori gure baldintzetako bat zen, baina horretatik ez dakirik eta baita mugimendu punki horrek harrapatu gintuen bete-betean, eta orduan
askatasun joera... Grina edo. Bai. Ze guai. Ze guai. Karo, horretarako antzerkia izango zen zure, tokiri gustokoena, Ze azkenean horbait esploratzeko duzu milaka izaera modu egoteko, aukera. Bai. Ez dakit neurtzen zeinetaraino hautatu dudan hori, kontzienteki hautatu. 17 edo 16 urten dituela norabide bat hautatu behar zen momentu hortan, erakargarria egiten zintzaidan bide bakarra zen. Baina momentu hartan ez dakiten nuen nola irudikatzen, gazteagotan gehiago irudikatzen nuen nire burua filmak egiten. Bale. Ez baita ezpada aktore moduan. Bai, egiten, bai, produzitzen. Baina historioa kontatzen. Eta, ja 50 urtetik hurbiltzen ari naiz eta hortara goaz, hortara noa, nire bai, goaz erraiten dut, ez baitut bakarrik lan egiten hortan, eta zinean ere hasi baikira, bai nire anaiarekin, nire lengusuarekin. Gero galdutuko dizutere nola den hori zure anaiarekin nahikotxo egin duzulako lan orduan. Nahikotxo bai. En fin, hori, hautatu gabe ere, antzerkia izan da agian lehengora itzultzen naiz, baina nire leku libre bakarra. Eta orduan goazen hortik, eta jogatu bidea hortik. Eta goi maila ikasketak egintzen dituen baita ere antzerkian. Eta nola, karo, igual ez da egoera berdina, nik uste Frantzia eta Europako beste igual toki batzuk badaukatela horrelako estruktura moduan, edo artea antolatzeko edo administrazio aldetik baita ere, nahiko errekurtso gehiago, Bai. Eta hala zen baita ere, 80ko hamarkada horretan edo, normala zen norbait esatea, antzerki, goi mailako ikasketak egin ditut antzerkian. 80ko hamarkadan sortzen ari zen hori. Eta ni iritsi naiz goi mailako ikasketa horietara 80 garren urte horietan. Eta hori bai, errango dugu indar gehiago zeukala horrek eta baliabideak eman zizkion estatuak maila hortan. Hala da, Frantziako historiari ere lotua da eta ez da baita ezpada ere gehiegi idealizatu behar. Baditu bere alde zinez baikorrak eta egia da Frantziak inbertitu duela kulturan bereziki garai hartan asko. Helburu batzuk ere zituelako eta kulturan inbertitzen duenean Frantziak edo estatuak oso ongi daki bere Frantziaren irudi hori indartzen duela Frantzia bat eta bakarra, hizkuntza bakarra onartzen duena bere territorio nazional horretan. Ofizialki ez, oso zabala eta irekia, baina konstituzioan idatzia da frantsesa dela Frantses Errepublikako hizkuntza bakarra. Eta hori oso nabarmena da. Orduan, errekurtso gehiago, kulturan oroak, baina euskal kulturari dagokionez bat ere ez. Hemen errekurtso gehiago euskal kulturari dagokionez. Berriz ere, Nafarroan badira ezberdintasun handiak eta ez da denetan berdin. EAE-ri konparatzen badugu errekurtso gutxiago. Eta oraindik ere, euskaraz egitearen horrek edo baliabide batzuk kentzen dizkigu frantses eremuan edo estatuan. Frantses administrazioak argiki erraiten digu, zuek ez daukazue frantses territorio nazional guzti hortan heltzeko aukerarik. Beraz ez zarete unibertsalak, beraz ez duzue pretenditzen ahal diru laguntza batzuetara, onarpen ofizial batzuetara, eta alaxe erraiten digute, lasai, eta guk segitzen dugu aintzina emaiten diguten horrekin, eta
Beraz, bai, adibidez, intermitantz edo horretan bai sartu altzaretela, baina igual beste nolako motatako diru laguntzak eta igual ez hainbeste. Batzuk bai, besteak ez. Posible duguna da, momentuan momentuko diru laguntzak eskatzea. Ezin duguna da, 3 urteko diru laguntzak eskatzea. Ados, proiektu bat sortzeko hemendik 3 urtetara edo hemendik 5 urtetara. Bai, badia diru laguntza berezi batzuk, onarpen maila batetara iritsiz geroz, 3 urtetarako emaiten dizute alako diru urtero diru sarrera bat, ez? Diru sarrera bat. Berriz eskatu behar izan gabe, 3 urtez badaukazu alako segurtamen bat izango duzula hainbat diru urtero. Gure kasuan hori ezin da. Frantsesez egingo baginu, agian bai. Seguruena bai, zeren lehenago ez dut beti dena euskaraz egin eta garai batez Frantzian ibili ginen anaiarekin eta frantsesez ematen genuen antzakia eta garai hartan bai, bagenuen diru laguntza hori, onarpen ofizial hori, gure artea Frantziako ereduen araberakoa izango zen eta bagenuen emantziguten onarpen hori. Baina ondotik euskaraz hasi eta ez. Lokalismo, komunitarismo batetan eroriko bagina bezala eta hori Frantziak ez du bat ere gustuko. Komunitarismoa da bere mamurik handienetakoa. Interesgarria, ez? Beste realitate bat, azkenean oso gertu daukaguna, baina gero ez berdina dena, ez? Bai, erabat, nik uste dut horrek ere sortzen dizkiola Frantziari dauzkan arazo asko, gaur egungo arazo. Komunitatea ukatzeak arazo potoloak sor ditzake eta uste dut Frantzian dituzten arazo potolo horietako batzuen iturria hortik datorrela. Eta ez da txantxaz izango dituzte arazo potoloagoak oraindik ere heldu diren urte hauetan. Eta komunitatea ukatzeak leku oso egokia uzten dio eskuin muturra deitzen diogun fasismo berri hori edo fasismo. Hitzek ez dute gehiago zentzurik, baina... Bai, urte zen ditugu, ez? Aintzinera begira ikusiko dugu. Bai. Nola... Bai, zer tokatzen zaigu. Zemare eroski, gure historian zehar fasismoa eta nazismoa izan ditugu etxean. Aliatu dira bai Italiako fasistak, Espainiako frankistak eta naziak haien bombak perfekzionatzeko edo hobetzeko Euskal Herrian izan dute haien lehen gunea, ez, hortarako. Eta tokatu zaigu haien suntxiketa hori erantzutea gorputzez, odolez nahi den guztia. Eta beldur naiz batzuetan ea zer tokatuko zaigun. Aurrak ditut orain eta hoban holakoetan ez dira, ostia, zer tokatuko zaia hauei. Eta egia gaiteko ez dut olako optimismoa handirik heldu diren urteetarako. Bai, zaila da ez optimista izatea, baina adibidez zure kasuan zeia pixka bat kokatu zaitugu ez, euskal aktore bat zarela, ez? Eta horretan ari zarela eta aritu zarela urte asko, bueno, egon dire pasan diren... Bai, urte asko egiten duzu, ze duden urtean uste dut 30 urteari nahizela. 30, guau, bale. Gazte hasi nintzen. Bale, bai. Eta orduan adibidez, klima guzti honetan, kontestu sozial guzti honetan, zure ustez ze helburu izan beharko luke arteak, ez? Gizartearekiko konpromesu bat dauka, edo... Bai, nik errango nuke baietz, gero delikatua da hori, delikatua da, gure arteak ze implikazio mota izan dezakeen gizartean eta gu saiatzen gira gure arte horretatik, antzerkitik gure inguruan gertatzen dena kontatzen baita ere, bai? Gure azken antzerkia Zaldibarko hondarkindearen Luiziari buruzkoa da. Hondamendia. Hondamendia, bai, antzerkia. Han hil ziren bi langile,
Alberto Sorruz eta Joaquin Beltran, haien izenak esateko ere. Eta beharrezkoa egiten zaigu kontatzen ditugun istorio hauek berriz ere gure komunitatearentzat aukera bat izatea trauma horiei agian zentzu zerbait eman ahal izateko, norabide bat agian. Alberto Sorruzaren alabak galdetu digu hondamendiaren bideoa ukan ahal izatea. Orain 3 urte izango dituen bere semeak hori eskura izan dezan gerora bere ezagutu ez duen bere aitatxi horren istorioa jaso ahal izaiteko. Gure konpromesua holarretan albaldin bada, ez ditut asko baita hitzoiek, behin berdin. Bai, hortik doa, eta orduan hortik aterata itzultzen baldin banaiz fascismo eta guzti horien parera, bai. Nik asko edan dut ere Ego Amerikatik sortutako poesia eta la poesía es una arma cargada de futuro. Bueno, ez dakit alako pretentzio horik badua, baina uste dut baietz arteak oroak baduela geroari leku bat eskaintzeko tresna bat edo hizkuntza bat. Eta nik hori beharrezkoa dut. Ez dut uste aurretik eskatu beharreko kontua denik edozein artistak esan dezake, nik ez dut alakorik sentitzen eta nire militantzia bakarra maitasuna da. Ongi zait. Maitasuna ere... Militantzia ederra da. Bai, eta gizarterekiko konpromesua handia da, ez? Bizi garen gorroto eta gerra gizarte honetan maitasunarekiko konpromesu bat izatez. Dudarik gabe. Baita ere. Eta oraindik ere gehiago, ze askotan maitasuna ustez gauza abstraktu, independente bezala ikusten dugu, zerutik sortuko litzateken kontua bezala edo. Eta ongi dakigu ezetz, finean mundua ikusteko maneratik ere maitatzen dugu. Ez dira donoretaz maite mintzen, ez dut uste, batzuk bai agian, ez dakit. Baina maitasuna hainbat ereduren ondorioa ere bada. Generoaren ikuspegiaren araberakoa ere bai, berdintasuna praktikatzeko modu bat ere bai. Azken finean, oso lasteago hartzen gira, maitasuna oso politikoa dela. Egin genuen antzerki bat horrekin, Amua izenekoa. Abitu? Bai, eta duela gutxi, duela 3 urte edo, Maite Larbururekin bildu ginen Simun, nire anaia eta Maite eta ni, 3 montatu genuen Amua izeneko antzerkia, eta hori zen gaia, maitasuna politikoa da. Ea zer ateratzen dugun hortatik. 47 urte izango nituen momentu hortan. Begira, zenbat denbora itxoin behar izan nuen gai hori heltzeko eta ohartzeko ze sakona, potentea, eta oraindik ere nabil horrekin. Seguro, bai. Eta beti egiten duzu lan zure anaiarekin, edo izan dituzu baita ere proiektuak zure kabuz? Eta nola da hori, ez? Baita ere, azkenean, gertatzen da askotan horrelako lanbideetan, ez? Daudela, familiak, ez? Aita alaba edo bikotea, ez? Lehen ere elkartatu dugu neska bat eta bere ahizparekin egiten du lan beti, ez? Eta zaila da, ez? Osa, polita ere imaginatzen dut, baina, klaro. Bai, bitxia da, egia da bitxia dela kontu hori, zeren duela gutxiari nintzen hori pentsatzen, tipo batek azterketa bat egin du, edo ikerketa bat, hobeto erraiteko, gaur egun gertatzen ari den terrorismo hortan,
berak ikertu ditu gehien bat islamistak diren hoien bilakaera, eta zenbatetan anaiak agertzen diren hor, egia da ez, eta egin duelako zerrenda bat, zenbat atentatu egin diren anaien artean, hau da, elkarrekin. Elkarrekin horako atentatuak egin. Oban ez dakit, zer nahi duzu? Ez dakit zer esan nahi, baina egia da artean gauza bera gertatzen zaigula, baote da paralelo bat, agian eskerrak antzerkia egin dugula anaiarekin, ze bestela suntxik eta ikaragarri bat sortuko genuen mundu honetan, ez dakit, baina egia da, eta ez dakit Euskal Herrian gehiago den edo ez, baina egia da Euskal Herrian asko direla aizpak anaiak edo anaiarrebak elkarrekin, baina kirolan ere bai. Nondik datorren hori ez dakit. Biak oso hurbil gara adinez, urte bakarreko ezberdintasuna 12 hilabete, benetan urte bat just hilabete berekoak gara. Jo, Eta horrek uste dut halako bikitasun bizi bat edo eman digula, eta eskerrak oso ezberdinak garen, eta hori esker baitan posible bilakatu da elkarrekin lan egitea urte guzti horietan. Gero zure galderari erantzuteko, nire aldetik bai, beste sorkuntza batzuk egin izan ditut, edo beste batzuekin lan egitea ere gertatzen zait, eta beharrezkoa dut. Anaiarekin ontzi handiak edo eraman ditugu, handiak egan nahi duanean, talde handian eramaiteko gai litzateken ontzi eder bat ez. Askotan, antzerki bakoitza itsasontzi bati konparatzen diogu eta bagoazan tripulazio edo talde, marinel talde oso bat, eta portuz portu gure abenturak eramaten ez. Hori ala bada, beharrezkoa egiten zait, nire barku propioa eta nire anaiak berean. Txikiagoa, seguruena, hau da, ardura ekonomiko, administratibo gutxiagorekin, baina aukera izatea norberak bere bidea egitea itsasoan edo errekan edo dena delakoan. Gauza bera gertatzen da laborantzan, eredu kolektiboak gustatu zaizkit asko, Guatemalan edo Mexikon egon nintzenean, ikusi nuen nola selban egon nintzenean, lugak kolektibitazatu zituzten, hala beharrez militarrak atzetik zituztelako, eta orduan haien babesteko zuten modu bakarra zen batzuek lura lantzea, besteek zaintzen egoten ziren bitartean. Hauek zaintzen egoten badira, beste batzuek haien lurrak landu behar dituzte. Eta hortiko hartu, taldean lan eginez askoz hobe eta gehiago lan egiten zutela, bakoitza bere aldetik baino. Eta haien kolektibizazio hori edo esperientziatik abiatu zen. Eta hortik aurrera gero hartu ziren, hori oso ongi zela hola, baina baita ere beharrezkoa zela bakoitzak bere baratza txikia izatea. Gurean uste dut anaiarekin nola dela, badugulako baratze kolektibo bat, oparoa, emankorra, eta bakoitzak ere bere baratzea dauka bere aldetik. Interesgarria metafora ez? Horrela ulertzen duzu. Tokatzen zaiguna. Eta Ander Lipusekin adibidez baita ere lan egin duzu nahikoa, ez? Asko. Zaldi urdina ere horretan egon zinen? Bai. Ni hasi nintzen Ander Lipusekin lanean 2007an edo. Baina historia polita da, ze askoz lehenagotik... Ezagutzen zenuten elkar? Ez, hau da... Ni gaztea nintzenetik entzuna nuen izena handabil tipo bat antzerkia egiten nahiko punkia bera ere,
eta euskaraz antzerkia egiten zuen, gauza asko ziren nola erakargarriak egiten zitzaizkidanak. Eta 2002an hasi nintzen Bilbon lanean, eta han lagun baten etxean egiten nuen lo, eta lagun horrek egiten zuk lan egin behar duzu Ander Lipusekin, bai, ala bai, berak ezagutzen zuen ongi, eta etzen berehala gertatu. Baina 2007an azkenean topatu nuen eta esan nion, behira, zurekin lan egin behar dut, lagunek aspaldian egin didate. Horregatik bakarrik. Eta berak erantzian, behira, oso bitxia da, ze nik ezagutzen dut iparraldeko tipo bat hegoaldean ikasketak egiten zituena, eta berak ere gauza bera esan ditzuk, anaiak ezagutu behar dituzu eta horiekin lan egin behar duzu. Eta ibili gira hola urteetan, eta momentu baten buruan bere gana jo eta esan, antzerki bat egitekotan nago, zuk zuzendaritza hartuko zenuke bai ala ez. Eta baietz, eta hortik aurrera gure elkarlana ez da gelditu, aderantziz indartu da urtez urte, eta guk anaiarekin eta beste bi lagunekin, Arantxa Irigoyen eta Argi Berurenarekin, asut kolektiboa sortu dugu. Endaian dugu gure egoitza, eta Ander Lipusek arte drama plataforma edo sortu zuen, Gernikan daude horiek, eta asut eta arte drama ez dakit, loturik gabiltza ez dakit hitzegukiena den, baina... Horrelako zubi bat, ez? Sortu duzu edo? Kooperazio bide bat eramaten ari gara. Kooperazioa egiten dut, uste dut delako... Bada alako ustel bat, mundu honetan gehien bizirauten duena indartsuena dela. Eta gainera hori saldu digute asko. Darwinen legea lekuko legea edo bere ikerketak lekuko, ez? Espezieak beti indartsuenak irauten du eta indartsuenak irauten duenez ematen dio hori. Ulermen faltsua ere bada, zeren berez Darwinek ez zuen baita ezpada hori hola idatzi eta ez zuen baita ezpada hori hola pentsatzen. Baina uste dut kapitalismoari oso ongi zetorki hola gauzakola esplikatzea. Eta hori faltsua da, ez da zientifikoki faltsua da. Gehien irauten duena ez da indartsuena, inundik ere ez, baina benetan inundik ere ez. Gehien irauten duena, zientifikoki fogatua da, gehien kooperatzen duena da. Bai, hori psikologian ere ikasten da. Eta, kooperazio horretatik bizi gira asut eta arte drama. Eta agian horrek ematen digu bizirauteko gogo, indar eta irudimena. Bai, eta gainera zaila da ez, bizi garen egoera honetan, ze azkenean artea igual zuen kasuan, igual ez hainbeste, baina nahiko egoera prekario batean bizi da, ez? Eta baita ere, industria honetan dago hori, ego asko ez edo, ez dakit horrelako, enfrontamentu edo, ez dakit, gure hartan askotan, ez? Eta... Kompetentzia? Hori da, kompetentzia edo, bai. Eta, karo, askotan ikusi behar duzu, ez dakit, igual ez dela zure arazoa ez, edo igual ez dela zure gauza, baizik eta igual ez da zure tokia horregoteko bestearena baino, eta ez tokizuna izango zuzu leku bat, ez, eta... Baina bai, zaila egiten da askotan, ez, osea, zaila da mundu hau, aparte ekonomikoki prekarioa dela, eta administratiboki ez ditugula laguntza asko, baina baita ere gure arte batzutan saretze hori falta da, ez, edo... Bai, gure kasuan Euskaldunak izateagatik oraindik ere prekarietate handiagoa sortzen digu, hasieran aipatutako arazoengatik, egan nahi dut. Artea ez da, nola egan, konplexua da hori, ez du etekin ekonomikorik ekartzen.
erraiten dut hori eta ez da egia, zen errealean alemanek egin zuten alako ikerketa bat, eta uste dut errazioa olako zerbait izango zen, kulturan inbertitu 2 euro eta gizartean ekarriko ditu 5. Bai? Zergaitik, ekimen bat egiten dugunean, antzerki emanaldi bat, jendea etortzen da, diru bat sartzen du hor, berriz ere antzokiaren sakeletan etortzen dena. Gero tragoa edatera doa, hori ere nonbaitan ekimenari lotua da. Hainbat kontu dira bizitza sozial, kultur eta sozial hortan eragina dutenak, eta orduan, errealean kulturan dirua inbertitzeak dirua ekartzen du baita ere. Baina, Euskaldunak izan da, baliabideak ez dira beste hizkuntza hegemoniko horien einekoak. Eta orduan prekarietate hori bizi dugu oraindik ere modu handiagoan. Gu iparraldean izan da pixkat erosoago edo bizi gira intermitentziaren sistema hori dagoelako. Eta orduan horrek hala ere ekartzen digu oreka zerbait urtean zehar modu nahiko duinean eta lasaiago batean, ez? Bai. Hala ere egia da oso egoera behiratzen duanean baita nire lagunen artean, Euskal Herri osotik etortzen diren lagunen artean, eta prekarietatea hor da, eta nahiko handia. Zaila da hori ere esplikatzea edo, baina askotan prekarietate hortatik ateratzen dira sormen ederrenak. Piskat kontra errankora izan daiteke, baina hala da. Sormen handia arazoa da gero, sormen hori ez zaiola baita ezpada bere lekua eskaintzen. Kriston obrak sortzen aldira, baina ezpaldi dute lekurik, kriston pelikulak egiten aldira, baina ezpadira gero zinegeletara joaten, azkenean ez dute ikusgarritasun handirik lortzen. Baina prekarietate hortan, elkar lanak salbatzen gaitu. Gu horren lekuko. Eta adibidez, egiten izaten obra honetara bueltatzen, lehenan ginen pixkat horri buruz hitz egiten ez, jarri zaretela obrarekin pixka bat bukatzen, baina izango zuela nahiko obra berezi bat edo azkenekoa, ez? Bai. Aipatu didazu, konta iguzu pixka bat horri buruz. Hori, Hondamendia antzerkia ematen ari gira azken urte terdi hontan, hasi ginen iazko urrian. Eta hor, abenduaren 29an emango dugu gure azken emanaldia Zaldibarren. Jakinik, beraz, Hondamendia, gure antzerki honen izenburua baita, Zaldibarko Luiziari buruzko antzerkia dela. Kontatzen du Zaldibarko Luizia gertatu zen egunetik, gero hortik hilabete batetara konfinamendua etorri zen, zera COVID-aren ondorioz pairatu dugun konfinamendu hori, eta oraindik ere beste urte batera edo gertatutako guztiak kontatzen ditu antzerki horrek. Askotan egiten dugu, benetan gertatutakotik edaten dugu asko, hau da, antzerki hortan dauden elementu asko eta asko benetan gertatutakoak dira. Nahiz eta gero guk beti eranzten diogun fikzio parte bat. Oso beharrezkoa egiten zaiguna, bai guretzat, arteari bere lekua bete-betean eskaintzeko, baina baita ere aipatzen ditugun pertsonak ere babesteko. Oso zaila da edonorentzat halako tragedia bat bizi izan dugunean, eta gainera halako mozolo batzuk hausatzen dira zuri buruzko gertakari horiek ontzara eramatea, publikora, prentsa, hau bestea, behira hemen ari ez hortaz hitz egiten.
oso bortitza izan daiteke edo eramateko behintzat ez da erresa. Eta horren fikzionatzeak distantzia pixka bat emaiten dio, eta baita ere pertsonari aukera emaiten dio, hau bai, bada gure historiatik, baina ez naiz ni hoxe bera. Eta orduan salbatzen nau, egin batean. Ba hori, orduan, abenduaren 29an emango dugu antzerki hori Zaldibarren. Zaldibar argitu elkarteak antolaturik, eta bada hasieratik daramagun ideia edo, bai, eta elkarlan bat, maila hortan ere bai. Hasieratik hoien gana joan ginen, hasieratik familien gana ere hurbildu ginen, eta bada zerbait lotzeko aukera. Inungo pretentzio tontorik gabe, hala ere gure ofiziotik katarsi bat eskaintzea tokatzen zaigu. Eta uste dut gertakari horrek baduela horren behar. Katarsiari leku bat emaitearena, ez? Jendeari aukera emaitea begira, hau da gertatu zaigun, hau, denoi kolektiboki, eta denoi egiten duanean, azpimarratu nahi dut Euskal Herri osoa historio hortan implikatua dela duela gutxi, atera da iparaldean informazioa, hain bagenekien, baina etzen oraindik ere frogatua, bi enpresa haundi, bai, potolo, horiek haien zabor guztia igortzen zuten Zaldibarrera. Zergaitik, Frantzian gehiago kostatzen zitzaien, neurri batzuk zorrotzagoak izan da, eta han merkeago ateratzen zen hau dena. Jakinda merkeago ateratzen bazen, arrazoinak ere bazirela, eta dena etzela egiten eskatu bezala, eta neurriak ez zirela ere, ekonomiak egiten direnean leku batetik, erran nahi du beste norbaitek pagatzen dut bestetik, eta kasu honetan, bi langileoiek pagatu dute haien bizitzatik. Eta kaka guzti hau, sortzen dugun kaka guzti hau, baita ere etortzen zen Burdeosetik eta baita ere Inglaterratik. Oda Euskal Herri osotik, Frantziatik, Inglaterratik. Eta kaka horren azpian hilda jende hau. Gu, erran nahi dut gutarteko jendea delako. Eta orduan, niri egiten zait, abotsaila harrapatzen dit, baina batzuetan teilatura igo eta oihu egiteko gogoa ematen dit, baina ohartzen algara hau benetan dela gurea. Eta denak ari garela kaka guzti horren azpian itotzen, badakigu, nonbaitan badakigu, eta hala ere segitzen dugu velozidade ero hortan. Velozidade ero hortan eta genera inmobilista, ez dakit nola egiten aldean, baina ikerlari batek hori frogatu du. Gure gizartan dena doa geroz eta fiteago, geroz eta lasterrago. Geroz eta lasterrago joan eta geroz eta gutxiago mugitzen dira. Tontoa dirudi, baina erreala da. Hori frogatzen zuen, zoaz bizikleta batekin 100 kilometro orduko abiaduran, eta ja abiadura nahiko handia da eta sentitzen duzu, mugitzen da. Auto batetan 100 kilometro orduko zoazenean, gaurko kotxeak ez duzu asko sentitzen, baina baduzu alako sentsazioren bat, ez? Eta dena fitezune inguruan, zoaz tren batetan 300 kilometro orduko, eta zure kafea lasai edatzen alduzu, eta utzi main gainean, eta ez da mugituko ere ezertxo ere, ez? Eta zoaz espazioan,
edo hegazkin batetan, ja 1000 edo 1000 kilometro orduko, eta ematen du ez dela mugitzen, lurra ere ez dela mugitzen. Geroz eta fiteago joan, geroz eta gutxiago mugitzen da gure inguruan dagoen guztia, eta geroz eta gutxiago mugitzen gara gu. Eta uste dut hortan girela, ez dugu astirik ematen, benetan igual, baita ere barrurantza begiratzeko, ez? Barrurantza begiratzeko, baina auzoaren gana joteko ere. Konfinamenduaren momentu hortan, niri argi-argia egin zait, sentsazioa nuen nire aitatxiren bizia eramatea. Ze kurioso, justo azkenaldi honetan ere ni konfinamenduan asko pentsatu dut baita ere, eta zenbait jenderekin hitz egiterakoan baita ere. Eta hori izan zen momentu zaila, baina baita ere izan zen interesgarria hori, beste erritmo bat eramateko eta igual beharrezkoa den erritmo bat eramateko beste zentzu batean, ez? Era bat, nire aitatxiren bizia eramaten nuen, ze ogia erostera joateko ja ordu bat behar nuen. Zergatik, auzoa topatu, ze ondo etxean, bai, ez duzu ez erren beharrik, ez, lasai, deitu nahi duzunean, bestea topatu, eta nire etxe inguruko bide txiki guztiak, batzuk ezagutzen dituen denak ez, ja orain guztiak bai, eta haien izenak ere bai. Nire aitatxiren garaian ezagutzen zituzten bide txiki guztien izenak. Eta ez bideak bakarrik, baita solo honena eta beste guztiarena ez. Haien lekuan bizi ziren erabat. Eta iruditzen zaigu gure lekutik pixkat kanpo ere bai. Velozidade hortan, baina lekuz kanpo. Ez dute zer berririk egiten, denek badakigu. Eta denek badakigu gainera velozidade hortan puntan dagoena pareta bat dela. Baina uste dut beharrezkoa dugula pareta hori hartzea, eta hartuko dugu. Agian bai, agian hori da momentua gero aldatzeko, ez dakit. COVID-arena hori zen, lehen pareta bat beharrezkoa izan dugu, konten ginen gauza berri horiek ezagutzea, beste patxada bat, baina... Astiro ahaztu ditugu. Astiro ahaztu eta okerragora jo dugu. Oso fite. Edo zein drogadikto bezala, esperientziaz mintzo naiz, uzten duzun aldiro, uzten duzu, ez dut alkoholik edaungo gehiago ez dut ezakitzer, utzi hainbat hilabetez, eta, orain askatu naiz, hartuko dut berriz pixkat, hartzen duzu, utzi zenuenean baino gehiago. Denbora guzti hori ez errekuperatzeko. Eta zenbakiak hor dira, oraindik ere gas gehiago botatzen dugu. Bidaiatu gehiago, ez handik. Plastiko gehiago, dena. Zamortibilitara botatzen, eta hilko dira beste batzuk, eta gero harrapatuko gaitu berriz, eta izango du, evidenteena da, biziko dugula luizia bat bestearen ondotik, edo ezin erran nondik, nork errango zuen COVID-atik pasako zela, edo eritasun horretatik, hori ezin jakin, hortik pasa da. Eta batean beldurtu dira, eta mundu osoa gelditu dute, ekonomia dena eroriko zelakoan. Eta hori dena mikrobio batengatik, ez? Pentsatzen izango ditugula horako beste batzuk. Batzutan desiatzen nabil, etor dadila benetan, eta zeren lehengora itzultzeko, benetan erortzen baldin bada hau dena, hortik bizirauteko aukera bakarra kooperazioa izango da berriz ere. Eta orduan hortik, eta COVID-aren momentu horretan gauza interesgarri bat baldin bazen, kooperazio horren hastapenak berriz ikusten ziren, ez? Nik zure beharra badut, eta zurea ere bai. Eta nire auzoarena, nire laboraria hortxe bizi dena, eta hemen egiten duen horrek, bere beharra daukat, berak nirea, hori. Hortako desiatzen nabil, eror dadila, eta euskaldun gisa ere bai. Zeren gainbera horretatik agian aukera gehiago izango dugu. Begiratzen bali bauzu munduan zein diren
ekologikoki edo aurrera pausu gehien egiten dutenak, eta dira munduko herri txikienak eta gehienetan indigenak edo. Hitz horiek bere tontoak dira, hitz asko dira tontoak baina. Indigena, autoktono... Bai, baina ulertzen zaitut, bai. Lehen nazio, Kanada nola egiten dute. Gu hortarik gira, ezta? Euskaldunak. Indigena, autoktono, barbaro. Olakoak gira eta konfiantza dut horretatik erorketa guztiei aurre egiteko nahiko indartsu izan gaitezkela. Joder, nahiko repaso egin dugu, nahiko repaso soziala, Bai, bueno, halakoa naiz. Orain, bai, no, eta oso interesgarria, niretzat oso interesgarria, ez da ikuslego, bueno, izango da mota askotako ikuslegoa, baina... Nikatzen dut jendea... Ez, bueno, nire honetan sartzen naiz, horregatik igual. Nire gaiten diaten niri, mesedez manez, pizu ideologiko gutxiago eta espiritu gehiago. Saiatzen ari... Ez, azizara asieratik, a tope. Ez baina. Adibidez, orain ja, etorkizunera begira ikusi dugu, baina horrekin lotuta, adibidez zu, artistikoki ere proiektuak nahiko zen dituzke egin gai horiekin lotuta, edo baituzu horrelako ideiak, edo joaten zara pixka bat, pues, depende ze gertatzen den, pues, sortzen dugu hau edo bestea. Planteamenduak ez dira hola hainbeste egiten. Gehiago da, beti da intimoarekin lotutako zerbait, beti. Eta zer unkitzen nau? Orduan, zer unkitzen nau ni pertsona gisa, baina zer unkitzen gaitu kolektiboki. Eta zerk emaiten digu benetako erronka bat defendatzeko aukera. Horiek dira gure galderak gehiago. Zaldibarkoa berriz ere hortara itzuntzeko, nahi baduzu, bazen zerbait hor humanoki oso indartsua eta intimotik kontatzeko aukera emaiten duela baitare. Hori da uste dut antzerkiaren lekua. Ez da egiten antzerkirik ideologiatik. Pentsatzeko aukera ematen du, baina gehienetan antzerkia eta gero. Nik uste dut errezetarik ederrena litzatekeela antzerkira joan, gero afaldu, zeren normalean filosofia egiten da antzerkia ikusi eta gero, normalean diot Greziatik etorritako joera begiratuta, hola egiten zen, antzerkia ikusi, jan, filosofia egin eta gero auskalo ez. Nik hola ikusten dut, antzerkia, jan, filosofia edo egin ezagun debatea ikusi dugun horretatik ea zer ateratzen den, eta gero ja edan eta festa egin eta bakoitzak nahi duena ez. En fin, berriz ere guretzat garrantzitsuena da gure barne konfliktoak eta konflikto humanoak oholtza gainera ekartzea. Horrek abia puntua beti hortik. Ez hainbeste orain ingo dut zerbait ekologista, edo orain ingo dut zerbait feminista, edo orain ingo dut takitzer. Ez, orain kontatuko dut, honi eta honi gertatu zaiena. Eta honi eta honi gertatu zaien horrek, bai pentsarazten dira beste gai hauei. Edo ez, zeren batzuk ez dute hori begiratu nahi. Baina hor, pixkat, hau publikoaren lekua da gehiago. Pentsatzea, ideologizatzea, filosofatzea, hau publikoaren esku edo publikoaren lekua da. Eta utzi behar zaio berari. Gero biztan da guk gure autoak egiten ditugu eta gaiak hautatzen ditugu. Claro, azkenean zurerik ateratzen den zerbait baita ere da, nionez, adibidez, zu horrela ikusten bat duzu gizarte hau, diozu jo, horrela ikusten dut eta hau gertatu da, hau zehazki historia hau, ez inspiratzen dago, eta baina honekin dago lotuta ez. Baina bai diozuna, ez beti egon behar da intimoki lotura hori ez, ez hainbeste horrela globalki kontzeptu batekin ez imaginatzen dut. Neri
funtsezkoa egiten zait, gaiaren hautaketa hortan buru jabetasun zerbait mantentzea, berriz ere pisu ideologiko bat. Baina bada, berriz ere konfinamenduaren ondotik gertatu den gauzarik larriena, niretzat, hau da, gaiak ere ez ditugula hautatzen. Diot, konfinamenduaren ondotik kulturalki ere gertatu dena, nola denak lotu garen plataforma handiekin, Netflix, zerrenda luzea da ez ditut denak errango, eta azkenean ni hau ere, eta orduan ohartzen zira aski fite, azken finean gero hortaz hitz egiten duzu, lagunekin ikusi dut hau, bestea, eta mundu osoan ari gara gauza, ez dakit, mundu hainbat serieren izena eman nezake, eta mundu osoan hortaz hitz egin dugu hainbat denboraz. Gure eztabaida gaiak ere, nonbaitan ez dira gehiago gure esku. Hau da, globalizatu dira eztabaida gaiak ere bai, oso urrun doa kontua. Eta orduan, zentzortan, uste dut bai, halako irresistentzia bat eramaten saiatzen girela, kontxo, eztabaida gaiak guk eraman ditzagula plazara. Ez beste norbaitek aukeratuta, ez? Saia gaitezen gure burujabetasuna pixka bat mantentzen hortan, zertaz hitz egiten dugu. Benetan hitz egin behar dugu mundu osoan hitz egiten duten horretaz, edo posible dugu nortasun pixka bat mantentzea, begirada bat eta begirune bat berezia. Oso interesgarria, Manex, hemen eraman ditzakegu zakitzen bat, beste 3 ordu edo, ez? Baina ez zuk eta ez nik ez dugu jarako. Ez, gainera entzuten dute horrengo gonbidatua hor dagoela, beraz, joan gara bukatzen eta galdetuko dizut galdera bat, baina galdera hau ez da nik egindako galdera. Baizik eta aurreko gonbidatuak egin dizu galdera hau, ezekien zu zinela, bai artista bat zela. Eta nik jakingo duten nork egin duen galdera? Gero esango dizut. Eta gero izango da zure txanda bate usteko hurrengo gonbidatuarentzat. Orduan, galdera, norekin egingo zenuke zure hurrengo proiektua? Ara, odan kontua da nire hurrengo proiektua eta nire hurrengo proiektuak jada bidean direla eta badakidala norekin egingo ditudan. Zure anaiarekin akaso? Nire anaiarekin bai. Nire anaiarekin, nire lengusuarekin, hainbat pertsona ezberdinekin, zeren berriz ere proiektu bat baino gehiago dago jokoan. Ordan errango izutolatita batean. Heldu den maiatza bukaerarako sortuko dugu antzerki obra berezi bat leku bakarrean emango duguna. Oztibaren, hau da, Baxe Nafarroako leku ederrenetakoa niretzat handik etortzen naizelako. Eta orduan antzerki hortan ibiliko gira zehazki ez dakit zenbat, baina 10 bat aktoresa, bai, lanean. Eta bueno, aldi oro ekipa sortzearena da momenturik interesgarrienetakoa, baina ia egina da. Eta ez dut izenik gehituko, zeren bestela gainera batzuk erantzuna ematekotan dira horban. Ezin diet ezertxo ere erran. Galdera hau hartuko dut modu zabalagoan, ez? Norekin egin nahiko nukeen lan, ez? Bai, etorkizun batetan edo. Bueno, asko dira. Badugulako pelikula bat anaiak idatzitakoa, baina elkarrekin eramaten duguna, grabatu nahi duguna, eta askotan erran izan dugu, beharko genuke Ken Loach gurekin. Ordan,
Ken Losek behiratzen baldin badu Saloa telebista, ongi etorria eman diezaiogun eta etorra dila gurekin. Joan zaitezte, astiro harrapatzera, badirudi ez, The Old Oak hau izan dela berazkenengo filma hori dio, berak. Uste dut baietz. Esan barra diozu ez da, gurea da berazkeneko filma. Eta hori izan dutetek egia el sumun, ez? Baina horrek balio du humorerako ere bai, ez? Bale. Bai, zeren, nonbaitan badakit ez dela egingo. Bakarrik, egingo ez diren ametsak ukatzea ere garantzitsua da. Hori egia da, bai. Eta berriki... Utopia zertarako jarraitzeko, ez, pues, jazta. Eta eskaintzeko, hori azken aste hauetan hartu nahi zen kontu bat da. Baina egiten ez ditugun amets horiek zer bilakatzen dira. Askotan gure ondorengoei eskaintzen dizkiegu amets horiek. Ez bete behar gisa, baina aukera gisa. Dena ezin izan dut egin, baina zuk egin dezakezu beste partea. Eta ametsak benetan transmititzen ditugu. Ez dakigu hori, baina gure aitona amonen ametsak errepikatzen ditugu, jakin gabe haien ametsak zirela. Ez dut nik asmatzen orain, eta ez da mistizismo kontu bat, benetan hori da. En fin, gero nik lan egin ezake jende askorekin, benetan, bai, eta Euskal Herrian bakarrik eman nitzazke izen asko, baina asko, eta ez bakarrik aktoreak. Nik gogoan nuke lan egiteko, Aitor Arregirekin zinean, nahiko nuke lan egin Anarirekin, agian beste esparru batetik, gogoan nuke lan egitea Ruper Rodorikarekin, gogoan nuke lan egitea. Baina berriz ere Joseba Tapiarekin gogoan nuke lan egitea. Ulertzen? Bai. Asko dira. Benetan egan ditut, lau izen egan ditut, eta apena ematen ditzen nahi ditut beste gehitu. Eskerrak, ze gozea badut. Hori da, bai. Eta, tartea dudano. Jarraituko duzu. Bai, seiatuko naiz. Orain zure txanda, galdera usteko. Hortxe. Eta gainera aztua nuke, baina zerbait ikarri duzu baita ere gure platoa hornitzeko. Bai, ala eskaturik, Bai, ala eskaturik. Antzerkiari lotutako... Perfecto. Gauza bat, orain ematen dizut. Nahi bozu idatzi galdera lasai eta gero, bukatzeko erakutsiko diguz. Eta ez dakit zein den, ados gira. Ez, hori da. Ez, artista dela, artearekin loturaren bat aukala, edo artea edo kulturarekin. Igual ez da artista bera, baina kulturan lan egiten du, edo kulturarekin zer ikusia duen zerbaitekin. Espero ez sobera ideologikoa izatea beretzat eta ea espiritu pixka bat ekartzen dion hori. Ze lotura ikusten duzu kultura eta agrikulturen artean. Hoxe dira. Wow, bale. Ea ba. Interesgarria, zure metafora hartu dezake. Bea. Claro. Nik orain... Erakutsi guzu. Ula! Gauza bakarra ez, bai, begira. Eta hauek benetan dira, ia antzerkia egiten duanetik eramaten dituan gauzak. Jenjin berea ikusten den bezala, Bai, eta eztia. Eztiarekin beharrezkoa baitugu gure ahotsa zaintzeko entzun duzu bezala nahiko nekatuta daukat. Eta baita hau ere bien arteko lotura, hau da egunero lanean erabiltzen duan tresna bat, gauzak lotzeko. Bi gauza elkarri lotzeko eta beti tokatzen zaigu gauzak fite egitea
Eta hortxe, ez daki genera jengibrak badaukalako esku... Bai, egia da. Esku zerbait, zorioneku ez dakit izan. Bai, irulegiko eskuaren antzeko zerbait. Eta... Ze guai, ez duen espero, baina egia da, osea, azkenean zure lan tresna da, ez, ahotsa, eta zaindu behar duzu, beraz. Bai, eta bien artekoa ere bai, hau da, hau nahiko bizia da, indartsua edo irmoa, errango nuke beste mundu batera, eta hau oso gozoa. Eta tokatzen zaigu aktore hori, biak izatea, bai, irmotasuna beharrezkoa dugu, eta gozotasuna ere bai. Ba, mila esker, Manex, elkarretagatik. Zuentzat, eta gerura ere, ezaztu jatekoa da. Ba, gainera nik kriston pila gustoko dute jenkidoria eta bestia baita ere. Baina momentuz utziko dugu hemen gure platoa hornitzen. Hoixe. Hemen. Listo. Ba, mila esker. Mila esker zuei. Eta zorte hon, ondamindiko azken emanaldiekin eta etorkizuneko proiektu guztiekin. Eta zuek etorri Nafarroara. Ba, bai. Baxe Nafarroara. Claro, urrengo proiektu horretan, ez? Han egin behar baldin baduzu, ba. Zuen beharra badugu, bai. Benetan diotsuet, emango dugu Baxe Nafarroan bakarrik. 3 astez, eta punto. Orduan, zuen laguntza beharko dugu pixka bat gauzak aldatzeko ere, bai. Dinamikak eta. Bai, ez gira mugituko Euskal Herri osoan, galdetuko diogu Euskal Herri osoari, Baxe Nafarroara etortzea. A tope, klaro baietz. Bat zorte hor, Manex. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.